Gure kofradian dagoz, ba, bosteun da berroketa mar lagun inguru, itxiko da bera, izen da monda, apuntauta, apuntauta. Horretatik, batzuk dira, ohorezkoak edo honorarioak, ez da? Honoraria dira, ba, pertsona bat, ba, normalean oso zarra direnak, ez da? Edo kanpoan bizi direnak, eta horrek ez dabe prozesinotara urtetan, ez ezer horrek laguntzen dabe, bai ekonomikoki, edo bai euren autoritzakaz, edo beste modu askotara, ez da? Gero beste alde batetik dauz, umeak. Eta umeak kontzeratzen dugu, ba, amala urtera arterainokoak. Ohitura dago Bilbon, ba, semea edo alaba, izan da bere alaze orduan txebertan, ba, kofrade egiteko. Gurasoak badira kofradea batekoak, eta orduan, ba, hor badagoz, ba, 0 urtetik, 5 urtera, 6 urtera, 8 urtera, ume txikiak eta direnak, honek ba, batzuk ateratzen dira prozesioetan, beste batzuk ez, txikiak direlako. Eta gero, gagoz, ba, ofizialak deitzen direnak, ez da, de filas. Filas, deitzen dugu, ba, jentea, normalea, prozesioetara eta ba, joan egiten dana, ba, parte hartzen prozesioetan. Eta hor sartzen da, ba, jente, ba, sar, gazte, gizon, emakume, emakumeak ez da baterako kontzilio bigarren, Vatikano bigarrenera iritzi hartino, bai izan daiteke zan kofrade, baina debekatuta dukien prozesioetan urtetea, ordura arte. Zorio bat zoritxarrez, ba, emakumeen bazterkeria horretan ere ba, mantendu izan da, ez da, orain txu arte, izan daiteke. Eta bai, orain ja, bai, emakumeak eta gizonak, bardin-bardin ateratzen gara prozesioetan, eta gero, kofradian dagoana da,